narratuta zureak ikusten da hemen gertatzen direla eta imaginatzen dituzu pertsonai horiek euskeraz ezta? Eta batzutan gaina zehaztu egiten duzu lekua, hemen ez, adibidez ez, baina zuk ze klasezen buruan. Durango, Zornotza, Galdakao... Neurri horretako herri bat, behintzat. Herri handi xamar bat. Ez oso handia, ez Bilbo, ez Barakaldo, baina neurri hartaineko edo... Ez Berna. Ez Berna eta baina ez handiagoa. Zer bestela, historia igual izaneko oso sinezgarria ere izango. Jendea behar da, baina ez jendetza, ez historia oso sinezgarri. Eta gero baita ere, gauza larria gertatzen direneak, aitak igual joera koldar samarra dauka, historia honetan azkenean, zeberak esan duen bezala, familia baten historia da, eta amak berriz beste joera erabatez berdina dauka, ez da hori da bere burua eskutatzearena, edo... Eta seme-alabak bien artean daude, ez da... Seme-alabak horretan erabakiak hartzera behartuta ikusten dituzte gure burua. Kontrazalean jarri duanez, esan daiteke spoiler hori egin gabe. Aitak atzerrian lan egiteko eskaintza bat onartu eta ospat egiten. Ama guztiz abailuta dabil psikologo eta pilulen laguntza. Orduan geldik gelatzen dira, nerabeak diren neba-arreba hauek bakarrik. Erabakiak hartu behar dituzte, erabaki larriak eta noski, askotan gertatzen den bezala, eta bakarrik nerabei, igual ez dira zuzenak erabakiak edo erabaki guztiak. Gero, familia honetan beste elementu bat falta da aipatzeko eta baina katu beltza. Familia katu beltz bat dauka, katuak berak ez du gauzondik... Madari katua, katu beltza da. Katuak berak ez du gauzondik egiten, baina beste katua nola tratatzen duten ikusten dugunean, asko esaten du horrek beste personajei buruz ere bai. Katuak ez baina txaporrak askotan sartu izan dituzte, ezta? Bai. Novela beltzak normalean nahiko gogor samarrak dira. Orduan, gustatzen zait samurtasun apur bat edo sartzearen zaharretan eta erakusteko nola personajea alde askotakoa direla eta hartzak dituztela. Eta zetasunak katuak edo txakurrak edo nola tratatzen dituzten ikusten ditugu normalean personaje batzuen beste alde batzu. Novela beltzetan ikusten dira personaje indartzuak, udalkorrak. Eta horiek ere dituzte horren alde samurrak, horretarako eratzen dituz zarretan. Eta naiz da ez den gauza berri-berdina, baina umeak ere horretarako zarretan eratzen dituz. Ez honetan, baina ume txikiak eta personajeen samurtasuna.